Kaixo egunon, Edurne Zapirain naiz, psikiatra eta Gipuzkoako osasun mentaleko amatasuna programaren arduraduna. Osasun mental perinatala eta disiplina anitzeko programak kurtso honetan landuko ditugu. Kurtsoa kainaren 16an izango da eta parte hartu dezakezue aurrez aurre edo online bidez. Jardun aldiaren helburu bat izango litzake emakumeen arretan parte hartzen dutenen profesional guztiei osasun mentalan garrantzia jabetzea. Eta baita ere emakumeak bizi etapa honetan behar ditun plangintza programa egokia emateko sistema berria sortzea. Sistema berri honekin lortuko genuke alde batetik amaren osasun mentala babestu eta zaindu eta beste aldetik aurraren binkulazioa, aurraren lotura, aurraren garapena egokia, segurua eta osasuntsua izatea. Beste helburua izango litzateke baita, herritarrek osasun mentalaren garrantziaz jabetzea eta ze programak dauden hori lantzeko informazioa jasotzea. Azken finean, jardunaldia topagunea bat izatea nahi dugu, bai emakumeen esperientzia konpartitzeko, baita zientifiko ezagutza eta baita programak hori lantzeko erabiltzen ditugunak emakumearen ongizatea sustatzeko. Kurtso hau egiteko eta hori lortzeko helburu horiek lau mahai inguruak antolatu ditugu, 14 hizlari, ponente eta moderatzaileen tartean, denak emakumeak izango gea, eta denak osasun mentalen esperientzia profesionala luzea dugunak. Nori zuzenduta dago kurtso hau? Lehenengoz, osasun profesionalak emakumei arreta egiten dutenei, baita ere residenteak formakuntzan egiten ari diren mediku, erizaina edo psikologoak, baita ere ikasle eta irakasle unibertsitatean daudenak, eta noski gizarteko herritarrei guztiei zuzenduta dago. Azkenean nahi dudana da zuk ere parte hartzea, inbitatzen zaituzte parte hartzea kurtso honetan. Oportunitate bat da, esparru bat da, emakumearen arretaren plangintzari buruz hausnarketa eta ikuspegi aldaketare bai aukera aldatzeko ematen digulako. Ongi etorriak Donostira eta ongi etorriak kurtso honetara.